Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera. Gaurkoan Navarraldetik Angel Rekalde izango dugu platoan eta bestalde Elabetik Isabel Artea ere bai etorriko da gurekin hitz egitera. Baina orain has gaitezen betiko edukiekin. Gaur 2022ko otsailaren 10 da, ikus ditzagun zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaur bezalako egun batean, baina 1763 urtean, Pariseko itunak 7 urteko gerrari amaiera eman zion eta Frantziak eta Espainiak Britania Handiaren esku geratuko ziren koloniak galdu zituzten. Urte batzuk beranduago, 1929an, tropa frankistek Bartzelona okupatu zuten. Garaipen honek gerraren amaiera ekarri zuen 600.000 lagun inguru hil ziren 3 urteko gerra honetan. Egun berean, baina 1959an, Mahatma Gandhik gose greba hasi zuen bere atxiloketaren aurka protesta egiteko. Bukatzeko, gaur bezalako egun batean, baina 1985an, Nelson Mandelak uko egin zion askatasunari. Ikus ditzagun gaurko albisteen lerroburuak zeintzuk diren. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berria albistegira. Gaur otsailaren 10 da, osteguna, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroak eragine gabe utziko ditu koronavirusaren aurkako ezohiko neurriak hilaren 15etik aurrera eta persona ahulenen babesa lehenetsi du. Zaporeak taldearen aldeko kontzertu solidarioa egingo da Iruñako zentralean otsailaren 18an. Txibite lehendakariak lanbide zientifikoetan emakume erreferentiak aurkezteko ekintzak azpimarratu ditu. Gobernuak Nafarroko Kozenferi berdina 2022 saria eman dio. Lácteos de Navarra kaiku enpresako langile guztiek babestu dute hurrengo 3 urtetarako hitzarmen akordioa lan baldintza onak bermatzen dituena. Herri lanen zuzendaritzak 58 errepide zati berri zaindu eta mantentzea aurreikusten du 140 kilometro baino gehiagokoak. Iruñako udalak laguntza deialdi bat prestatzen ari da eraikinetan eta igezinetan uholden ondorioak murrizteko. Nafarroko artxiboak Zangoza eta Garesko foruen 9. 100 urte hurrenari eskainiko dio otsailako mikroerakusketa. Gobernua ados dago Nafarroan etxebizitza babestuen eta eskuragarrien parkea sustatzeko foru lege proposamena aintzat hartzearekin. Gobernuak 2025ko urtarrilera arte luzatuko du erabilera kolektiboko igerilekuetako higiene, osasun eta segurtasun baldintzak egokitzeko epea. Zibibos Iturramak emakumeak eta neskak zientzia nazioarteko eguna ospatuko du zineforun ikertzaileen mahai ingurua eta aurrentzako ikuskizun batekin. Inauteriak eta ondare inmateriala izango dira otsailaren 10tik 24 Zibibos mendilorin egingo den hitzaldi zikloaren protagonistak. Pasa gaitezen orain aste honetako agenda errepasatzera. Gaur bertsoaroa bertso jaialdia ospatuko da Nafarroako Antzerki Eskolan arratsaldeko 7. Bihar arratsaldeko 5etan Goizane Ardanazen eskutik tailer bat eskainiko da AEK Errintzi Euskaltegian. Eta horretaz gain, arratsaldeko 7:00 Noainen El Rincón del Txangatik kale jira irtengo da Egieder akordeoi taldearen eskutik. Larun batean, otsailaren 12an alde batetik transfer lantegia egongo da Iturramako Zibiboxean goizeko 11etatik eguerdiko ordu batak arte. Eta bestalde, egun berdinan baina arratsaldeko 6etatik 7:00 emakumearen eta neskatoaren nazioarteko eguna zientzian ospatzeko piztu emakumeon energia familiendako ikuskizuna ikusgai egongo da Iturramako Zibiboxean. Horretaz gain zinema musikatuz kontzertua egongo da Baluarten arratsaldeko 6:30. Eta larunbatarekin bukatzeko Baluarten ere arratsaldeko 8:00 Benito Lertxundik bere diska berria aurkeztuko du.
Agendarekin bukatzeko otsailaren 13an igandea, arratsaldeko 5etan, Straik haurrentzako zinema izango da Txantreako Euskaldunon biltokin. Gainera, filmaren ondoren honen inguruko tailer txiki bat izango da. Bestalde, arratsaldeko 7etan nire beldurrik maiteenak antzerkia ikusgai Berriozarreko entzunaretoan. Eta bestalde, arratsaldeko 8etan Atarrabiako Abesbatzak kontzertua emango du Atarrabiako Kulturretxean. Aztertu ditzagun orain gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Lerroburu nagusiak dio UPN-ren disiplina batzordeak Saias eta Danero kargutik kentzea proposatu duela, baina ez kanporatzea. Honen azpian egunkariak nabarmendu du, Txibitek ez duela PSOEk UPN-rekin duen akordioaren berri eman eta gobernuaren itunei eragiten ez diela azpimarratu duela. Honen azpian argazki batek lagunduta horrela dio gorriz idatzitako hurrengo lerroburuak. Bi armarri osasunarentzat. Goiko aldera itzulita hori azpimarratutako lehenengo lerroburuak dioenez, Ribera Sounda zehaztu da. Bigarrenak ordea horrela dio, anaita kopako azken fasera. Eta hirugarrenak bukatzeko horrela dio, Angelita Alfaro poemekin egindako errezetak. Horretaz gain, Diario de Notiziasek azpimarratu du ostalaritzak eta gaueko aisialdiak ordutegi arruntak berreskuratu dituztela. Bestalde, birgaitzeak eta mugikortasunak Next Generation sarien 217 milioiak bereganatu dituztela azpimarratu du. Honen azpian egunkariak jakinarazi du gobernuak itxi egin duela lanbidarteko minimo soldataren igoera 1000 eurora patronalaren barkatu babesi gabe. Bestalde, Eusko Alkartasunak Maiorga Ramirez eta beste laukide kritikoei militantzia kendu diela azpimarratu du egunkariak. Eta bukatzeko azkeneko lerroburuak dioenez, erasoa jasan duen Burlatako BHIko zuzendariak esan du aurrek ezetza onartu behar dutela. Orain Diario de Navarrara pasako gara. Lerroburu nagusiak dio UPN-ren disiplina batzordeak Saias eta Danero 2 urte eta erdi kanporatzea proposatu duela. Bestalde gobernuak eta sindikatuek 1000 euroko gutxieneko soldata hitzartu dutela jakinarazi du egunkariak. Honen azpian argazki batek lagunduta hurrengo lerroburuak horrela dio, beste agur bat murrizketei. Goiko aldean grisez azpimarratutako lehenengo lerroburuak dioenez, Javieradak martxoan itzuliko dira. Bigarrenak ordea, Ribera Saunen artistak 100% emakumezkoak direla dio. Eta hirugarrenak bukatzeko horrela dio, futbola oinez nagusientzat. Gararekin jarraituko dugu orain. Azalaren lerroburu nagusiak horrela dio, torturaren itoginak zehaztu dituzte adituek opakutasuna gorabehera. Hurrengo lerroburuak dioenez, ez kanporatzea baizik eta denboraldi bateko zigorra ezarri die UPNek Saias eta Danerori. Bestalde, Eusko Alkartasunak hainbat buruzagi kritiko kargutik kendu dituela, baina kongresuan parte hartu ahal izango dutela jakinarazi du Garak. Honen azpian argazki batek lagunduta horrela dio lerroburuak, atzera pausoa Kanadan txertoen aurkako blokeoen aurrean. Beherago egunkariak nabarmendu du Nafarroak edukiera eta ordutegi mugak eta pasaporteak kendu dituela. Horretaz gain, iruindar batek moja baten biktima ikusezintasun soziala salatu duela nabarmendu du egunkariak. Ondoan, erreportaje baten izenburuak horrela dio, Europa Elizaren gehiegikeriak argitzen hasi da. Bukatzeko egunkariak Peio Bilbao txirrindulariaren aipuan nabarmendu du eta horrela dio, maila honean bueltatu naiz 6 hilabete geroago. Berria egunkaria aztertuko dugu orain, lerroburu nagusiak dioenez, helduden astetik aurrera ez da COVID ziurtagiria eskatuko hegoaldean.
Goiko aldean bestalde hori azpimarratuta kirolari buruz, apirilaren 4tik 9 Hondarribian hasi eta Arrateko gaineraino Euskal Herriko itzulia jokatuko dutela nabarmendu du egunkariak. Beherago argazki batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak, kulturaren ibilbidea. Horretaz gain, AHTA Bilbon eta Gasteizen sartzeko protokoloak sinatu dituztela jakinarazitu berriak. Honen ondoko lerroburuak dioenez, Adanero eta Saias 2 urte terdi ZUPNetik egoztea proposatu dute. Azpian, egunkariak Erik Gobeti historialariaren aipua nabarmendu du eta horrela dio. Faxistak ez dira biktimatzat hartu behar, historikoki ez baitziren hala izan. Bestalde hori azpimarratuta hurrengo lerroburuak horrela dio. Etorkinak deportazio trampen biktimak. Eta bukatzeko berriak azpimarratu du Eusko Alkartasunak 4 urterako militantzia eten diela Maiorga Ramirezi eta beste 4 kideri. Euskal Herria irratia bukatzeko lerroburu nagusia Maiorga Ramirezen aipua da eta horrela dio. EH Bilduko parlamentaria naiz eta kargoari eutsiko diot. Bestalde irratiak jakinarazi du Nafarroan ziuteko COVID gaixoen 78 txertatu gabe daudela eta bukatzeko azpimarratu du asteartetik aurrera ez dela murrizketarik izanen. Ikus dezagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena zein den. Ostegunaren hasieran eguraldiak ildo beretik jarraituko du. Goizean goizotz egingo dugu eta barnealdeko zenbait lekutan lainoguneak ager daitezkeen arren, batez ere Ebro ibarrean, zerua oskarbi edo hodei gutxirekin egongo da orokorrean. Egunaren erdiko orduetan erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak ugaritu egingo dira eta haizea iparraldera aldatuz joango da. Udaberriko giroa eguerdian, tenperatura maksimoak 16 gradu zentigradukoak izango dira. Arratsaletik aurrera, Kantauri isurialdean behe-hodeiak ere agertuko dira, azken orduetan zerua estalita egongo da, han eta ipar mendebaldeko zein lekutan euritara jo dezake. Ostiralean lehenengo partean, iparraldean giroa goibela eta euritsua izango da. Hegoaldean ere ugariak izango dira hodeiak, baina euria urria izango da. Arratsaldea aurrera joan ahala iparraldean atertuz joango da eta gauean behe-hodeiak gutxitu egingo dira. Azken orduetan zerua tarteka hodeitsu egongo da, erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak nagusi. Iparraldeko haizea ibili eta temperatura maksimoak nabarmen jaitsiko dira. Temperatura minimoak egunaren amaieran neurtuko dira. Gaurkoan Isabel Artieda Labetik etorri zaigu Saloako platora gurekin hitz egitera. Kaixo, Isabel? Kaixo. Zer modu zaude? Bueno, lanpetua azken boladantan, baina ongi bai. Bueno, gaur mobilizaziorako deialdia egin duzue Labetik Euskaren dekretuak dakarren eskubide galera salatzeko zergatik. Bai. Beitu, elkartu gara Lab, ELA eta Steilas egiteko elkarretartze bat. Zergatik aurreko astean, mahai orokorrean, gobernuak ekarri zuen dekreto modifikazio bat, baloratzeko euskera administrazioan sartzeko eta administrazioan lanpostu batetik bestera mugitzeko. Orduan, dekretoa da kriston galera, orduan horregatik hasi gara antolatzen mobilizatzeko. Eta zuek Labetik zergatik salatzen duzu edo zuek aipatzen duzu dela eskubide galera bat dekretu zirriborro hau, zergatik ze ezaugarri ditu? Vale, beitu. 2009an UPNek egin zuen nola sartzeko administrazioan eta mugitzeko nola baloratu behar zen euskera. Badakigu euskararen legeak hiru eremutan banatzen duela Nafarroan,
Orduan, UPNek berak egin zuen, herriberaldean ez zen baloratzen, zona mistoan deitzen den zonaldean baloratzen zen lanpostu guztietan, batzuetan gehiago, beste batzuetan gutxiago, baina lanpostu guztietan. Eta gero, eremu euskaldunean, lanpostu guztietan, gehiago baloratzen zen euskera. Bai sartzeko, bai mugitzeko. 17an berritu zen dekreto hori, aurreko gobernuak egin zuen beste planteamendu bat, guretzat, labentzat, ez zen nahikoa eta ez genuen sinatu. Eta orain, zer egin du gobernu honek? Ahaztu gabe, gobernu honetan dago PSN eta dago Geroa bai. Orduan, mahai orokorrera heltzen zaigun guztia da gobernuko gauzak dira. Orduan, zer egin du? Atxera egin du, baina ez 17tik baizik eta 2009tik atxera egin du. Orduan, eremu euskaldunean ez da ezer baloratuko, zona mistoan, bakarrik dira 14 lanpostu baloratuko da euskera, sartzeko eta mugitzeko, eta zonalde euskaldunean guztietan printzipioz, baina oso gutxi. Orduan, ze gertatzen da? Guretzat, kriston atzera pausoa dela, hau. Zergatik, gure helburua izanen zelako administrazioan edozeinek hitz egitea euskeraz edo erderaz nahi duen bezala. Eta horrekin justu atzera eginen dugu. Eta zuk zergatik uste duzu gobernuak atera duela zirriborro hau edo zertan oinarritu da, zer babesten dute haiek? Ematen du atzean badela zerbait. Honekin, ez dakigu, hain atzera pauso handia emateko gobernu honek, ez dakigu atzean zer dagoen, baina zerbait bai. Hori garbi, pentsatuko dute honekin boto gehiago izanen dutela edo halako bat. Bestela ez du, inongo zentzurik egitea UPNek egin zuena, baina zerbait okerrago euskerarentzat. Eta sindikatuek haiekin izan duzuen mahai inguruan, haiek zer babesten dute edo zer aitzaki edo arrazoi jartzen dute horrelakoa? Momentuz ez dakigu. Egin zuen joan zen konseilarea egitera aurkezpena, eta inork ez zuen ezer esan, momentu hortan eman zikuten papera, orduan zen oso zaila baloratzeko, gainetik ikusten zen zer zegoen, zer zuten eskuen artean, baina inork ez zuen ezer baloratu momentu hortan. Gero hande gutxira, guk ikusi dugu desastre hutsa izanen dela, baina Ela eta Steilasek gauza bera ikusi dute, noski. Bestek ez dakigu ze pentsatuko dute. Eta Isabel, ez bakarrik sindikatuek baizik eta hainbat alderdi politikoek ere bai salatu dute eta zirriborroaren aurka azaldu dira, orduan zer uste duzu egin behar luketela egoera aldatzeko? Gobernua presionatu, hori garbi. Dekreto bat gobernuak egiten du. Ez da egiten parlamentoan. Baina gobernua presionatu dekreto aldatzeko eta gero lan egin euskararen legea aldatzeko. Hortan oinarritzen da dugun egoera. Orduan, bukatzea eremuekin izanen zen oso pauso polita. Eta zuek zehazki, zer aldaketak eskatzen dituzu edo zer gustatuko litzaizueke aldatzea? Balorazioa, nolabait esateko balorazioa. Gero bada beste gauza bat, administrazioan sartzeko normalean, lanpostu sanitarioetan bai sartzen dela, oposizio lehiaketa baten bidez eta lehiaketa hortan baloratzen da euskera, baina administrazioan orokorrean sartzen da oposizio baten bidez. Hau da, ez dago lehiaketarik. Orduan, administrazioan sartzeko euskera ez da baloratze.
hori ez da baloratzen eta momentuz ez da baloratuko. Baina, ze gertatzen da? Guk defendatu nahi dugu Euskaldunon eskubideak, hitz egiteko administrazioan aukeratzen dugun hizkuntzaz. Orduan, ze eskatzen dugu? Pues eskatzen dugu gobernuak egin behar duena, hau da, garantizatzea jendeari aukera izanen duela hitz egiteko nahi duen hizkuntza, Nafarroko hizkuntza. Eta horregatik gaur kalera aterako zarete hori aldarrikatzera. Bai, joanen gara kalera arratsaldean 5:00, pues hori, aldarrikatzera hori, denon eskubideak mantendu behar dilera eta defendatu behar ditugula. Eta zuentzako zenbateko garrantzia dauka horrelako egoera baten aurrean kalera ateratzea eta aldarrikatzea zuk uste duzuna eskubideak eta... Oso garrantzitsua da, oso garrantzitsua. Kalean gobernuak ez badu ikusten jendea dagoela, ez du ezer eginen. Baina jende desente elkartzen baldin bagara gaur, bueno, pues igual pentsatuko dugu beste modu batez egiteko gauzak. Eta zein da zuen aurre ikuspena gaurko egunerako? Zuk uste duzu jendea agertuko dela? Bueno, gertatzen zaigu azken bolada hontan ja eske galdu ditugu ohitura on batzuk. Tartean mobilizatzearena. Orduan, espero dugu jendea izatea kontzientziatua eta agertzea gaur, baina bueno, hau beti izanen da sorpresa. Eta adibidez, Euskararen dekretua zirriborra batera zenetik hainbat egun pasa dira, orduan zuek zer ikusi duzue jendartean, zen izan da herritarren erantzuna edo aldekoa, kontrakoa orokorrean? Bueno, pues, ez dugu, da nahiko barneko gauza, guretzat, administrazioan nola sartu eta ez dakiz, baina ez dugu izan hola erantzun ez aldekoa eta ez ezkoa. Oraindik jendea dago itxoiten, aber horrekin ze gertatzen den. Hau da, bai dela kotile hutsa, baina plantillari abisatzeko konzentra dugula gaur, pues bidali dugu korreo elektroniko bat langile guztiei, guztiei, administrazioan, kenduta irakasleak. Orduan, bueltan jaso ditugu 2 mezu, besterik ez, 2 mezu, esanez gaia ez aiela interesatzen eta ez bidaltzeko korreo gehiago. Orduan, kalkulatzen du gutxi gora bera, pues igual 20.000 korreo handik bidali genuela eta bueltan 2 besterik ez. Orduan, antza denez, jendearen bateratasun hori badago ez gai honen inguruan. Bai. Gainera, kanpotik esaten da, askotan ikusi dugu parlamentoan bertan, ikusi dugu edo entzun dugu, administrazioan sartzeko euskalduna izan behar zarela, eta entzuten dugunean, hauek zer? Administrazioan sartzeko normalean ez da ezer kontatzen euskera. Baina, bueno, claro, eta administrazioan lan egiten dugu badakigu hori. Eta dekretua onartzeko 4-5 hilabete falta dira oraindik, uste duzu aldaketarik egon daitekela itxaropenak dituzue? Bueno, itxaropena ez dugu galtzen. Mahai orokorretik ateratzen denetik publikatu arte, gutxi gora bera, pasatzen dira 6 hilabete, ez 4 edo 5, 6. Eta nik uste dut dekreto hontan badirela puntu batzuk, kasi ziur nago ez dela pasatuko Nafarroko Kontseilutik. Legearen kontrakoak direlako artikulu batzuk. Bai. Eta orduan, hilabete hauek pasatzen diren bitartean, labek zer egingo du edo ze aurre ikuspen egiten ditu? Pues, mailatik ateratzen den momentotik, egin behar duguna da, aurretik ere, baina mobilizatu. Eta, hurrengo egunetan, zerbait sozialago nolabait esateko, ez hainbeste laborala, antolatzen den, kalean egoteko eta gobernuak esnatzen den.
Orduan uste duzu, hilabete hauetan zehar, aipatuzun bezala baukazue mobilizatzeko aurre ikuspen hori, eta uste duzu, kontragoen mundu guztiak berdin egiten badu, badagoela aukera egoera aldatzeko? Bueno, ala espero dugu. Hori ja, pues, gobernuak zer dioen. Claro, gobernuak esan dizuduan bezala, dira bi alderdi. Osea, printzipioz, haien artean adostu dute dekreto hau. Bestela ez du zentzurik bidaltzea mailara. Orduan, igual, ikusten baldin badute kalean jendea mugitzen dela, pues igual iritsi aldatzen dute. Zuretzako, Isabel, zein izango litzateke euskera dekretu perfektua edo idealikoena? Nola esan? Pues behitu, izanen zen, arreta euskeraz garantizatuko zuen dekretu bat. Hori izanen zen, ja, maravilloso. Uste duzu noizbait lortuko dela hori izatea? Bueno, igual nire semeak ikusiko du. Baina gutxienez itxaropentsu ez da. Hori bai. Elkarrizketa bukatzen joateko, Isabel, zeo zer gehitu nahi baldin baduzu, orain zure txandan? Bueno, pues, aprobetxatuko nuen animatzeko jendea, joateko arratsaldean bostetan, hor Carlos III kalera, pues, eta parte hartzera mobilizazioan. Oso ongi. Eskerrik asko etortzagatik. Zuei, deitzeagatik. Gurekin informazioa partekatzeagatik. Supongo aurrerago kontaktuan jarrituko dugula, eta ikusi beharko egorak nola bilakatzen den. Nahi duzuen momentuan, deitu. Oso ongi, eskerrik asko, Isabel. Zuri. Pasa gaitezen orain Iruñerriko udalen albisteak ikustera. Iruñeko udala hainbat urteetarako laguntzen deialdi bat prestatzen ari da, uholde arriskoa duten hiriko eremuetako eraikinak uholde berrien aurrean egokitzeko, urak eragindako kalteak saihestu edo minimizatu ahal izateko. Aurrekontu oso oraindik zehaztu gabe dagoena, bizilagunen erkidegoetan antzemandako beharren eta horren ondoriozko aurrekontu akordioaren araberakoa izango da, baina aurreko deialdietako zenbatekoa gaindituko luke. Enrique Maia Iruñeko alkateak eta Javier Labairu herrietarren segurtasunerako zinegotzi delegatuak aurkeztu dituzte gaur prentsaurrekoan udala lantzen ari den jarduerak uholdei aurre egiteko. Bestalde, otsailaren 14, 15 eta 17 Yamaguchiko liburutegi publikoak ahalduntzeari eta gaitasun pertsonalak garatzeari buruzko 3 tailer antolatu ditu 65 urtetik gorakoentzat. Nafarroako psikologoen elkargoko profesionalek emango dituzte eta San Juan auzoko pertsona nagusiaren aldeko itunak garatutako jardueren barruan sartzen dira. Parte hartzeko izena eman behar da liburutegian bertan. Horretaz gain 3 hitzaldi, dantza saio goiztiar bat eta erakusketa bat izango dira otsailean Zibibox Mendillorriren inauteriak eta inmateriala ezagutzeko. Zikloa Iruñeko udalak antolatzen du Zibibox sarearen bidez Labrit ondarearekin lankidetzan. Labrit ondareko adituek emango dituzte hitzaldiak eta hitzaldiek sarrera librea dute 0:10 izena eman ondoren. Gaur emakumeak eta neskak zientzian nazioarteko una ospatuko dute. Zibibox sareak Nafarroako Unibertsitateko Zientzia Museoarekin elkarlanean ekitaldi ziklo bat antolatu du efemeride hori gogoratzeko. Zineforum bat ostegunean, mahai inguru bat ostiralean, tailer bat eta horrentzako antzerki bat larunbatean, eta erakusketa bat, eta hori guztia Zibibox iturrama emakumeek zientzian duten papera aldarrikatzeko egun baterako ekarpena osatzen dute, bai gaur egun bai historian zehar.
Gaurkoan, Navarraldetik Angel Rekalde etorri zaigu platora gurekin hitz egitera. Kaixo? Egunon. Zer moduz? Ondo. Ongi? Bai. Bueno, Angel, aurten 2022an Amaiurko monolitoarek izenetik ungarren urte hurrena, zuek 2022a Amaiurko urtea bezala izendatu duzue. Monolito baino nik esango nuke batailarena da urte muga, ez? Eta, bueno, ez gea lehenago hori landua izan da, bere hain zuzen monolitorekin zerikusia izan duen ibilbide bat izan da, konfliktiboa, badakizu, orain dela egun urte, jarri zutela olako, ez igual horren beste, hortxe, jarri zutela monolitoa, eta gero lehertu egin zutela, eta, bueno, hainbat urtetan egon zela hori txikituta, berriro orain dela 40 urte altxatu zuten herrikoek eta hori, horren arira, ez? Baina nik esango nuke guretzat importantena da bataila bera, ez? Gazteluaren esan nahia eta hori, ez? Guretzat importante izan zen hori konkistaren kontestuan kokatu behar da, bakizu 1512an Albako dukea sartu zela Nafarroan, konkista gerra hasi zen, eta gerra hortan hasieran gainera saldu digute, gerra hori ez zela existitu eta Nafarrek voluntarioki elkartu zirela Espainiarekin eta hori, baina bueno, gu hain zuzen, debate hortan garbi utzi genuen, ez, hor resistentzia izugarria izan zela, borroka asko, urte askotako gerra, eta hain zuzen kontestu hortan Amaiurkoa kokatzen da. Eta da, esanguratsuena ez bada, horietako bat. Oso ezaguna, oso esanguratsua, bere simbolismo hor markatuta egon da, ezaugarri batzuengatik, ez? Baina, bueno, hori. Eta hor, baloratu nahi dugu, jakin nahi dugu, eta lehengo egunean, beste elkarrizketa baten atera zen moduan, batek galdetzen zioten, eta hori zergatik eta hori ez. Hombre, memoria alorrean, importantena da transmisioa. Eta transmisioa landu behar da, eta transmisio hortan olako efemerideak eta olako urteak eta bere garrantziak, eta nolabait jendeari ikutzen diete, ez? Eta, bueno, hori jarretu nahi dugu, landu nahi dugu, eta hori da. Transmisio hortan, 5. mendeurrena, hori da. Eta, Angel, nola zaintzen da historia eta nola transmititzen da zuk aipatutako transmisio hori ez? Begira, hor badago nolabaiteko artefaktuak. Sartzen gara alde teknikoak, baina merezi du argitzea, ez? Memoriaren transmisioan oso importante dira memoria guneak, memoria lekuak. Memoria leku horiek gu asko jorratu dugu eta jardunaldiak egin ditugu, eske hain zuzen Amaio da paradigma bat, eta memoria leku hauek dira, bueno, memoria historiaren eszenatokiak, eta zentzu hortan hori daukate propiedade bat, eta da jendeari toki horrek ze esaten dizu, hori da klabea. Eta, klaro, hor zer gertatu bada, horrek laguntzen dizu, hori kontatzen, egiten, berbizitzen, eta zentzu hortan transmititzen. Aber ez dugu ezer asmatzen, hori Piernorak lan duzun, toki askotan daude, eta hori hor locus memorie, hor dago erretorikan, Ciceron eta horiek erabiltzen zuten, hor dago, ez dugu ezer asmatzen, baina, gure herrian bai, badaude olako locus memorie, eta memoria guneak, ez? Amaiur hori da horietako artefakto bat, eta laguntzen dizu memoria hori transmititzen. Oso importantea da, memoria gune horien esan nahia garbi izatea, hori landu behar da. Bestela, galtzen da, bere indarra desbideratzen da, deseusten da, ez? Eta hortaragoaz, alde batetik, berreskuratzea memoria hori, eta gero bestatetik hori sakontzea. Zer esan nahi zu? Zer gertatu zenan? Zergatik guretzat da importantea hori goroz? Bueno, gero beste plano baten, memoria, ze balore dauka, askotan elkarrizketa hauetan komentatu dugu, ez? Memoriak gizarte egiten du, nolabait ematen digu mundu simboliko amankomunean, ez? Eta hori landu behar da, ze azken finean horrekin egiten dugu gizartea. Etorkizunerako gizarte bat izateko, sujetu bat izateko, behar dugu amankomuneko bagaje bat. Eta denok sentitzen gea gizarte horren parteide. Eta horrek ematen digu gainera indarra, gauzak egiteko, proiektu bat, eta etorkizun bat eraikitzeko. Ikusten duzu, gauza asko nazten direla, baina, klabea nik esango nuke transmisioa dela, eta transmisio hauetan, transmisio prozesu honetan,
memoriaguneak artefakto direla, artefakto fisikoak, osea, bueno, baita ere inmaterialak, ez, adibidez euskara, memoriagune importantea inmateriala, ez, baina kasu honetan, Amaiur, bere monolitoa, bere memoria, bere historiatxoa eta dana, da artefakto bat, transmititzeko, kontatzeko gu nafarrak garela, euskaldunak garela, independenteak izan garela, estadu bat izan degula eta estadu hori defendatzeko eta independentzia hori mantentzeko batzuk borrokatu zuten hil arte. Hori da, hor kontatzen da. Eta hori, orduan, zuk aipatu duzun hori kontatzen da Amaiurko herrian, ezta, eta monolitoan. Zuk uste duzu belaunaldi berriek, zuek adibidez Navarraldek egiten dituzue hainbat ekintza eta jardunaldi transmititzeko, aipatu bezala, zuk uste duzu belaunaldi berriek kontzientzia hori daukatela edo historiaren kontzientzia hori eta esanahi hori transmititu zaiela? Hori da erronka. Hain zuzen jartzen didazu hor mahai gainean arazo bat. Egia da beti belaunaldi guztiek transmititu behar dutela. Zaharrek transmititu behar diete gaztei, hori da gure herria, eta nola da gure herria? Bagaje guzti honekin, ondare guzti honekin, ez? Egia da, planteatzen dezuna momentu honetan larriago dela. Larriago, globalizazioan gaudelako, gaude mundu mailan, dena mundu mailan ematen da, kriston prestigioa daukate kanpoko historiak, gaude kultura homogeneoago baten, eta prozesu horietan eramaten gaitu ze, munduko biztanle izatea, eta horrekin zure gizartea ahultzen da, eta galtzen da zure ondarea, zure memoria, zure errelatoa eta hori, guzti hori horrela, oso ondo planteatu duzu. Erronka, orduan egin behar da horren aurrea? Lan egitea, transmititzea, kontatzea. Claro, gazteek ez dakite? Kontatu behar diegu. Beraiek ikusiko dute, azken finean, denon ardura da. Nik ziur nago denborarekin beraiek, hori garbi daukat, konturatu gu zer gehan, zer gertatu zaigu, eta hasiko dira, gu materiala ematen badegu, kontakizuna transmititzen badegu, beti erresago. Ez badezu hori egiten alderantziz, galduko da erresago. Hori garai batzutan hori gertatu da, zailago, adibidez frankismo garaian oso zaila zen, horako gauzak transmititzea eta kontatzea. Orain, egoera komplikatuago da, baina baita ere medio gehiago dazkagu. Guazen hori egitea. Hortan gabiltza, nola transmititzen dugu? Hori da aurtengo erronka. Errelatori oso esanguratsua da, oso bizia da guretzat, eta landuko dugu. Zuen webgunean irakurri dut aipatzen duzuela, Nafar guztientzako garrantzitsua da gertaera hori, alde batean edo bestean ikusita, baina garrantzitsua da. Baina justo hori buruz galdetu behar nizun, zer gertatzen da Nafarroan, zergatik dago polarizazio hori ez, batzuk nola ikusten duten Amaiurko gertaera hori eta nola ikusten duten beste batzuk? Gure herria konkistatua izan da, hori hor dago. Eta konkista guztietan, eta hori Ameriketan eta beste tokitan gertatzen da, beti batzuk jartzen dira konkistatzaileen alde, oportunismoagatik edo baldintzak horrela ematen direla eta hori ez. Gure herrian ere gertatu zen, behamondarrak zeudela, agramondarrek mantendu zutela, behamondar batzuk baita ere, ez da homogeneoa eta hori, baina egia da bi partido zeudela. Eta zentzu hortan, beti izan dira konkistaren aldekoak, eta hori, debate hau konkistarena orain dela 12 urte eman zenean, hori ere ikusten batzuk planteatzen zutela, beraiek, la incorporación de Navarra, España, eta zakizar. Holako jarrerak izaten dira. Gure artean ere badago. Nik pentsatzen dut gure bertsioa aberazten gaituela, ematen du gure iraganaren balore batzuk eta referenti batzuk oso importanteak, sujeto bat izan garela herrian, historian, euskaldunak, ez nafarrak, euskaldunak herri bat izan garela, eta herri hori gauzatu eta defendatu eta mendetan iraunzun, prozesu hauetan komentatzen dira, Nafarroan. Horregatik gea, Nafarrak, euskaldun guztiak. Politikoki behintzat. Bestean munduan, zer zarete? Espainolak, ez dakitzer, begira badago herri bat hor mendien artean, ez dakitzer. Beti pelikula kontatzen. Ez. Gu herri bat gea, euskaldunak, eta izan dugu estatu bat. Frantzia bezala, Belgika bezala, Nafarra.
Eta hoixe, nik pensatzen dut balore guzti horiek aberazten gaituztela, indartzen gaituztela. Bestela galtzen duzu zure ondare den guztia. Ze horratzean, simbolikoki bai, hor dago, amaiur, hor dago, estatu bat izan garela, baina atzean dauzkazu ondare instituzionala, kulturala, linguistikoa, eta simbolo potentenak galtzen badituzu, besteak badoaz atzetik, ez? Nire ustez, merezi du hori errekuperatzea. Beste batzuk nahiago dutela espainolak izatea? Bueno, edo txinoak, zeratik ez? Ja, jarrita, txinoak geha. Eske alternatiba, zergatik espainolak, eta beste batzuk frantsesak. Edo amerikarrak, momentu honetan, denok, Trumpekin, jungo, Bueno, eta hasieran aipatu bezala, Angel, Navarraldek 2022 urtea Amaiurko urtea bezala izendatu du, eta orduan horregatik hainbat jardunaldi eta ekintza ezberdin antolatu dituzue. Kontatu duzu pixka bat? Egia esan gauza asko daude, eta egitaragua ez da bakarrik gure, hor daude Arantzadi, hor Nafarroako gobernua, herriko jendea ere bai, beraiek daukate lehengo gunean alkatesarekin, Izketan Isabelekin, beraiek daukate bere egitarau propioa eta gauza asko egongo dira. Salsa hortan, gu ze egiten dugu, guk ere badauzkagu gauza desberdinak, baina nik azpimarratuko nuke, Navarralde den moduan gu lantzen dugu laulako gaiak eta modu akademikoan eta serio, nolabait esatagatik, bi ekimen igual zentralak direla. Alde batetik, pasa den urtean, atera genuen liburu bat, noaingo baitaren memoriaren alorrean, ze gertatu zen noainen eta hori, aurten gauza bera egin nahi dugu Amaiurrekin. Jendea jakin dezan, zer gertatu zen, ze dato, ze referentzia, eta ikuspunto desberdinetatik. Hori egin genuen, pasa den urtean, idazle eta historialari batzukin. Aurten, ia berbera, baina, diferentzia batzukin eta hori, baina, eskatu diegu, Xabier Irujo, Jose Luis Orellaunsue, historia katedraduna, Iñaki Sagredo, gazteluen inguruan adituena, Peio Monteano, gehien ikertu duena, holako jendea, Arantzazu Amezaga, idazle desberdinak oso onak, bere gehien dakitenak hor egongo dira, eta aterako dugu liburu bat horrekin. Saiatuko geha, oraindik hortan gaude, nik kalkulatzen dut, igual 3-4 hilabetetan egongo dela kalean, eta denen eskura saiatuko geha bintzat. Hortan gaude, egia esan, gaur deitu didate medio batetik, interesatuta daudela, igual promozio bezala egunkari batekin, ateratzeko, gehiagitz egiten nahi niz. Primizia. Beste aldetik, guretzat gai hau importantea da, eta besteetan ikusi dugun moduan, beti hemen dago polemika, beti dago eztabaida, beti aulezia kontrasanak lehen esan zuena batzuk eta besteak eta ez dakit zer. Orduan gu hori jorratu nahi dugu eta horretarako jardunaldi bat antolatu dugu. Eta nahita esango dizut, Hernanin egingo dula, ez Nafarroa garaian gaur egun gauden moduan, baizik eta hau Euskaldun guztiena delako. Orduan, atera nahi dugu hemendik, ez atera, hemen ere jorratuko dugu ez, baina baita ere bestelako naparrei pixka eta adarra jotzeko eta hori ez. Eta horregatik jungean Hernanira kasu honetan, bestelako gauzak hemen egingo dira, baina Hernanin planteatu dugu olako jardunaldi, kongreso txiki bat, gai hau jorratzeko. Hor egongo dira, Peio Monteano, nire ustez gehien jorratu duena, gaia, Jose Luis Orellaunsue, Idoia Arrieta, Asisko Urmeneta, Iñaki Sagredo, ikusten duzu, plantela potente dela, kuadrilla oso adituak behintzat eta jende referentziala. Horrekin egingo du jardunaldi potente, intelektualki, sakontzeko, eta gero hor jorratu nahi dugu baita ere mahai inguru bat, ponente desberdinekin, gaia pixka sakontzeko. Datuak hauek dira, ofizialki edo objektiboki hauek dira datuak, hau gertatu zen, harriak nolakoak ziren, ze tokitan eta nondik etorri ziren, eta zenbat eta holako datuak. Baina gero ere, nik uste dut transmisio prozesu honetan oso importantea da jendea ondo ulertzea. Ze esan nahi da, ze puntoraino, zergatik, ze balore. Kasu honetan honek badauka balore bat eta ulertu behar da. Eta nola azken finean anakronismo baten gaude, 5 mende pasa dira, ze puntoraino trasladatu dezakezu garai hartako gertaera gaurkoa, nola ulertu, nola baloratu, guzti hori hor dago, anakronismoa, desfasea, zirkunstantziak aldatu dira, hala ere, gure historia da. Jarraitzen du gure ondarea izaten.
Oso ongi. Eta hortan jardunaldia, jorratu nahi dugu. Ikusleek ere bai jakin dezaten, noiz izango da jardunaldia? Hernanin martxoaren 26an, memoriaz ari naiz, baina uste memoria gaindik hortan ondo daukagula. Bueno, oso ongi. Eta, bukatzen joateko, aipatu iguz orain, ze jardunaldi prestatu dituzuen Bizkaia eta Amaiurko gaiaren inguruan, baina Navarraldek 2022ko horrez gain, ze helburu markatu ditu edo ze aurre ikuspen egiten duzue? Gutxi gora bera, oroar azalpen honetan esan dizuena, transmisioa, divulgazioa, jendea hurbiltzea. Azken finean, gure helburua Navarralden bezala hortxe daude, ez? Herri baten kontzientzia, eta herri batek behar du kontzientzia, azken finean, herri bat da persona bezala, kontzientziarik gabe ez du funtzionatzen, behar dugu, gu daukagu alde fisikoa, baina baita ere alde inmateriala, mentala, psikologikoa eta hori, eta zentzu hortan, herriek, gizarteek, badaukate baita ere memoria, eta badaukate nolabaiteko kultura eta hizkuntza eta bar, konpartitua. Hori jorratu nahi dugu, gizartearen transmisioan memoria hau, memoria honek paper oso importante jokatzen du. Nik esango nuke nazionalki olako referentzia direla. Ze egiten du nazio bat? Hoixe, hizkuntza, historia, lurraldea, kokatzea azken finean, ez? Eta Navarralde hortan kokatzen du, ez? Eta helburua, hoixe, hori indartzea, eta horretarako indartu, transmisioa, sakondu, ulertzea, divulgatzea, ez? Badakigu beste, gaur egun, gure herria bi estadutan dagola, orduan, olako lana normalean estaduek egiten dute, hezkuntzan bitartez, unibertsitatean bitartez, eta hori ez. Guk ez daukagu estadu propiorik, eta gure unibertsitateak eta dira ala moduzkoak eta hori, Navarralde hortan dago zentrata. Gure historian. Oso ongi. Eta horren elkarrizketa bukatzeko eta borobiltzeko, zer egiten nahi baldin baduzu? Esan dizu, igual nahiko plasta, nahiko teoriko, nahiko akademiko gelditu daitezke, baina hemen denetatik dago. Esango dizut, baita ere, musikoak bestelako asmoa dauzkatela, konzertoa, bideoklipak, holako gauzak ere badaudela, ez? Bestelako ekimen, igual, beste zentzu baten harinago eta aisialdiarekin lotuta eta hori, denetatik egin behar da. Baina, gaur etorri naiz, aprobetzatzen, nola ematen diguzen nolako aukera, ni txapa sartzea eta esatea, hau da gaia, hau landu nahi dugu, eta gero nola, denetatik, egun pasa igual egin dezakegu Amaiurren, edo jardunaldi bat egin dezakegu, edo liburu hon bat irakurri, pixio denetatik. Oso ongi, guk egia esan eskertzen dugu, zu etortzea hori gauza guzti haue gurekin konpartitzeko. Eskerrik asko zuei, horrako aukera emateagatik. Hori da, gero arte. Hau izan da guztia gaurkoz, eskerrik asko beste behin hor egoteagatik eta hurrengora arte. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the dreams bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the dreams bring back all the memories. And the memories bring back you. There's a time that I remember when I did not know no pain. When I believed in forever, everything will stay the same. Now my heart feels like December when somebody say your name. Cause I can't reach out to call you, but I know I will one day, yeah. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday, ay, ay. But everything gon' be alright. Gonna raise some glass and say, hey, here's to the ones that we got.
Cheers to the wish you were here, but you're not, 'cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today, toast to the ones that we lost on the way, 'cause the drinks bring back all the memories, and the memories bring back you. Memories bring back you. There's a time that I remember when I never felt so lost, when I felt all of the hatred was too powerful to stop. Now my heart feels like an ember, and it's lighting up the dark. I'll carry these torches for ya, that you know I'll never drop. Yeah, everybody hurts sometimes, everybody hurts someday, but everything gon' be alright. Gonna raise a glass and say, here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not, 'cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today, toast to the ones that we lost on the way, 'cause the drinks bring back all the memories, and the memories bring back you. Memories bring back you. Memories bring back you. Yeah, no. Memories bring back you. I ain't worried about nothing, I ain't wearing that nada. I'm sitting pretty impatient, but I know you gotta put in them hours. I'ma make it harder, I'm sending pic after picture, I'ma get you fired. I know you're always on that night shift, but I can't stand these nights alone. And I don't need no explanation, 'cause baby, you're the boss I know. You don't gotta go to work, but you gotta put in work. You don't gotta go to work. Let my body do the work. We can work from home. We can work from home. Let's put it in motion. I'ma give you a promotion. I'll make it feel like a vacate, turn my bed into an ocean. We don't need nobody, I see your body. Nothing but sheets in between us, ain't no getting off early. Hey, and I know you're always on that night shift, but I can't stand these nights alone. Woo! And I don't need no explanation, 'cause baby, you're the boss at home. You don't gotta go to work, but you gotta put in work. You don't gotta go to work. Let my body do the work. No. We can work from home. Yeah, we can work from home. Yeah, we can work from home. Yeah, we can work from home. Yeah. I hear a lot about sinners. Don't think that I'll be a saint. I might go down to the river
'Cause the way that the sky opens up when we touch, yeah, it's making me say that the way you hold me, hold me, hold me, hold me, hold me, feels so holy, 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 holy. Oh God, running to the altar like a track star. Can't wait another second, 'cause the way you hold me, hold me, hold me, hold me, hold me, feels so holy. They say we're too young and the pimps and the players say don't go crushing. Wise men say fools rushing, but I don't know. The first step pleases the Father, might be the hardest to take. When you come out of the water, I'm a believer, my heart is fleshy. Life is short with a temper like Joe Pesci. They always come and sing your praises, your name is sketchy, but they don't see you how I see you, Ballet and Desi. Cross stream, Queen Hesse, get the jet speed. When they get messy, go lefty like Lionel Messi. Let's take a trip and get the Vespa, so rent a jet ski. I know the spots that got the best weed, we going next week. I wanna honor you, bridegroom, I'm the father's child. I know when the son takes the first steps, the father's proud. If you make it to the water, he'll part the clouds. I know he made you a snack like Oscar Proud. Suffer it to be so now, gotta clean it up. Formalize the union and communion he can trust. I know I ain't leaving you like I know he ain't leaving us. I know we believe in God and I know God believe in us. May you hold me, hold me, hold me, hold me, hold me. Feel so holy, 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 holy. Oh God, running through the altar like a track star. Can't wait another second. Oh God, running through the altar like a track star. Can't wait another second. Oh God, running through the altar like a track star. Can't wait another second. 'Cause the way you hold me, hold me, hold me, hold me, hold me, feels so holy. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead when I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style. You make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I've never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you're done, I'll make you do it all again. I say, oh my God, I see you walking by. Take my hand, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style. You make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I've never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you're done, I'll make you do it all again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I've never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you're done, I'll make you do it all again. Ooh, whoa, whoa, so they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I've never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.